Gaur lasaina bat egingo dugu. Egingo dugu perretxiko eta pisto lasaina. Olio virgen extra, olio pixka bat hor. Eta baratxuria. Egitzen hasten denen, gehituko ditugu perretxikoak. Platerak, baita txampiak ere. Gatza eta piparrautza. Hemen utziko erregosten 5 minutu. Egin arte. Bueno, gehitugu perretxikoa egin da, orduan gehituko dugu irin pixka. Nastuko dugu. Gehituko dugu oreganoa. Eta soja esne pixka. Eta ligatzen utziko dugu. Horixe. Ja, ligatu egin da, orduan ja montatuko dugu lasaina. Bueno, hasiko gea kaneloi xaflak egosten. Hortarako botako dugu gatza eta olio pixka bat. Pasta hau laua denez, egosi behar da olioarekin. Orduan orain botako ditugu xaflak, ez dakit 6-7 minutu. Batzuk, eta utziko hor egosten 6-7 minutu. Pasta egosita dago, orduan duguna da gurotzaratea. Lasaina montatuko dugu, hortarako jarriko dugu xaflak horrexe eta kapa bat pisto. Gero beste kapa bat kaneloi. Gero beste kapa bat perretxiko. Eta berriz pasta, pisto, pasta, perretxikoak. Badugu lasaina ja montatua, orduan hain egingo dugu bexamela. Harriko dugu apiko baten kilore olioa eta botako dugu irina. Ondo naztuko dugu. Egiten duenen, diguguna da botako dugu soja esnea, gatz pixkat eta egozten utziko dugu. Eta egozten ari da, botako dugu esne pixka gehiago.
ja bexamela prest. Kubrituko dugu lasaña. Eta lasaña usatuko dugu labean 21 minutu. Ondo gozteko dena. Eta gero ja aurkeztuko dugu. Horrexe. Eta guazen hau, platera hau bukatzea. Bexamel pixkat. Daukagu parmesano gazta veganoa. Tantxo bat tomate jarriko dugu. Pixka batekin bukatuko dugu. Hau da gure lasaña.